Eta beste neskasarra batzuk esaten deude arten Republika Sasoianta eskolak desente hori izan zirela. Guri tokaiakun eskola bat negargarri. Gure eskola ino perezion garbitzuten. Urten kurso duztin birritxen edo geuk. Geuk. Zeu garbitzutan zen Bai. duan. Hoi hatu un dia deguen sol doña, fíjese tiona, uske darra dau gaur eta arratsalden, ekazu ez baldek eta estropatxuk eta lehia eta gauzak eta. Bueno, baioten ginen arratsaldearetan, arratsaldea iseten zen eskole garbitxuteko. Saloide zan dana, ederra, behan baldosa gorrizke bat eukan, pupitre ziren binekok danak. Eta zeren, eta egoten ziren, indezente zeganera, ala usulotxu ez zuten tinteru imitzen zan, eta tinte likido, orduan, pasak eran bultzukade eta hume, pakizu zerpazen, tinta txorroktadak eta Txorroa. maiganetiko lana, zera eukena, desnibeltsu eukene eta are txorroztadak eta gaten zen. Orduan lehenengo itxen zen, atek zabal-zabalik imine eskolako, eta are danak eguzkitzera kanporatara, eta batzuk lehia ez da estropatxu ez da are garbitzuten kanpon, eta eguzkik ziketuten. Bien bitxarten beste batzuk, eskobatu bai, han zer esan egoten, ba, papera eta txarrikeri eta zera lurre. Ze, klaro, zapatatan eta gu, estartzatatik eta Claro. joten ginen. Eta gu, kero tengen un txarrik eri duztian, behan hilabetetan, eta a eskobatu, eta beste batzuk launiko para, eta arena, garbitxu. Jore, zelan lotxen zan eskole. Gero bien bitxarten maie kanpon ziketuten ziren eguzkiez, sartu eta, Barre ah, modun. ke felizida, zela gauza ederra. Baina geuk garbitxuten genuen eskole. Baina hori izango zan urte, kurso duztin irritxen igual, eta gariko duztin,